Eleiz Museoko talde bat katalogo monumentala egiten ari gara. Hasi gara Nerbioi garaian eskualdetik eta Zeberion dago komarka honetan. Guztira Zeberion dago 15 tenplu, parrokia eta ermitak, baina proiektu osoan dago Bizkaia osoan eta iaia 800 tenplu dira. Zeberioko kasuan, lan egiten bitartean, aurkitu genuen markak edo seinaleak gela txiki batean, presbiterio honen ondoan, eta konturatu ginen ez zirela markak arruntak, ez ziren seinaleak arruntak. Markak horiek ziren gangak diseinuak. Badirudi bi arginak egin zituen. Bata trebeak, eta bestea ez hain trebeak, pixka bat torpeagoa. Azkenean, badirudi zen lehiaketa bat, eta gaunditu zuen proiektu errezagoa, agian merkeagoa zen. Gela honetan badaukagu diseinu horiek. Oso interesgarriak dira, eta 16. mendeak dira, eta ia 450 urte dituzte. Zeberioko parrokia oso monumentala da, ez bakarrik eraikina 16. mendean izan da, baina gero, adibidez, 17. mendean, Martin de Gorostiza egin zuen enkatxadua, 1928an, eta gero beste obra garrantzitsu bat zen Dorrea. Gabriel de Kapelastegi egin zuen diseinua, oso famatua zen, arkitekto hori. Eraikina aparte, eliza ere altxariak garrantzitsuak zituen, 11 erretaulo eta gero irudi edo obrak solteak. Gaur egun geratzen dira bakarrik erretaula nagusia, Martin Ruiz de Zubiate egin zuen 16. mendean, eta gero obra solte batzuk sakristian.